Eme ariketa honetan eragiketa konbinatua dugu. Alde batetik, ikus dezakezu zelan dagoen zatiketa bat eta zatikien arteko kenketa bat. Lehengo burutuko duguna izango da zatikien arteko kenketa hori. Horretarako, atara behar dugu MKT zatitzaileen artekoa. MKT izango da zatitzaile bien arteko biderkadura. Biak desberdinak direlako eta deskonposatuta agertzen direlako. Orduan, lehengo zatikiak oraindik ez du parte hartzen eragiketan, baina parentesian dagoen kenketa hori burutzen dugu zatitzaile komun hori ipinez. Orain egin behar duguna da, zatitzaile hori, MKT hori, zatitu lehen zegoen zatitzailearekin. Emaitza ekizken bat izango da. Orduan, 3 biderekiz bat. Bigarren zatikian, zatitzen dugunean, MKT lehen zegoen zatitzailearekin, emaitza ekiz gehi bat da. Beraz, 2 biderekiz gehi bat. Lehengo zatikiak ez du parte hartuko bigarren kenketa burututa eta amaituta egon arte. Beraz, segitzen dugu parentesi barruan dagoen kenketarekin goian dauden biderkadurak eginez. Bigarrenean, zatitzaile ipinita gero, burutzen dugu 2 bider x gehi bat parentesia. Beraz, 2x gehi 2. Orain, kenketa hori zatiki bakar baten ipiniko dugu. Zatitzaile komuna, x gehi bat, eta ekizken bat ipinita marra bakar baten azpian. Goian, 3x ken 3 eta kontuan izan hemen minus bat daukazula. Minus horrek eragina izango dau 2xen zeinuan eta 2xen biren zeinuan ere bai ikurrak aldatuta. Beraz, ken 2x ken 2 geratzen da. Lehengo zatikiak oraindik ez du parte hartzen. Bigarren zatikian goian daudelako eragiketak egiteko gai antzekoen artean. 3x ken 2x x eta minus 3 ken 2 ken 5. Eta behian, x gehi bat, bider x ken bat. Orain burutu behar duguna da zatiketa hau. Zatiketa burutzeko guruz biderkaketa egin beharko dugu. Baina hori egin aurretik beti idatziko ditugu deskonposatuta zatiki algebraikoen osagai guztiak. Hau da, lehengoan x ezin da deskonposatu, baina behian ikusten dugun ekizkarratu ken bat hori, dakizunez, biderkadura nabarmen baten emaitza da. X gehi bat, bider x ken bat. Bigarren zatikian, x ken 5, eta behian, x gehi bat, bider x ken bat. Orain, zatiketa egingo dugu gurutz biderkaketa eginez. Baina biderkaketa burutu gabe.
Hau da, ez ditugu biderkagaiak biderkatuko, eta egingo duguna bakarrik da, bata bestiaren alboan jarri. X, bider X gehi bat, bider X ken bat. Eta behian, X gehi bat, bider X ken bat, bider X ken bost, orain parentesia bihar du lehen bakarrik zegoen, baina orain alboan beste biderkagai batzuk ipini behar izan dugu. Orain begiratzen duzu zatiki algebraiko honetan, goian dauden biderkagaiak batzuk behian ere errepikatuta daudela. Beraz, X gehi batekin eta X gehi batekin zatituta, era berean X-ken batekin eta X-ken batekin zatituta, emaitza geratzen da olako laburra. X, zati X, ken bost.